Arratsaldeon ikusle zer modu zongi etorri, bertze egun batez, bertan berri albistegira gaur ekainak 12 ditu, astelena da, asteragoa, segunak utzi dizkigun albisteekin. Espainiak Nafarroarako proposatutako abiadura handiko trena aurrekoaren segida prozeduran eta bidean dago. Altsasuko 3 presoak banandu dituzte. Maria Solana Hezkuntza Kontseilariak irakasle zerrendan dauden zalantzak argitu ditu. 7 pertsona atxilotu dituzte Iruñan emakumezkoen salerosketa egotzita. 3 txirrindulari hil eta motor gidari bat hil dira errepidean. Denda naiz programak 8 proiektu berri sustatuko ditu. Galaxiaren lorategia inauguratu dute Iruñeko Yamaguchi parkean. Aldaketaren Sanferminetan sakonduko dute aurten herri Sanferminetako eragileek. Abiadura handiko trenaren inguruan adostasunik ez gobernua sostengatzen duten 4 alderdien artean Madrilen proposamena aztertzeko bilera egin zuten 4 alderdiek, baina hasieratik agertutako jarrerari eutsi zion talde bakoitzak, geroa baik ontzat jo du proposamena, akordio programatikorekin bat egiten duelako, EH Bilduk Ezkerrak eta Alduguk ez dute ituna sinatu aurrekoaren segida dela iritzita. Abiadura handiko trenaren Nafarroako korridorea eraiki eta finantzatzeko Espainiak eta Nafarroak 2010ean sinatu zuten itunaren eta orain mahai gainean dagoenaren artean apenas dago alderik, ñabardura txiki batzuk epe eta kontuen eguneratzeari dagokionez, ardatz nagusiei dagokionez ordea UPNek eta PSOEk marrazutako bide horri estu jarraitzen dio Madrilen azken proposamenak. Espainiako sustapen ministro Inigo de la Sernak eta Nafarroako lehendakariorde Manu Ayerdik maiatzaren 26an eman zuten proposamenaren berri, baina ez zuten txosten argitara eman. Nafarroako gobernuari eusten dioten indar politikoek eurek aste honetan jaso dute kopia bana, proiektu aztertu eta eztabaidatu ahal izateko. Itun berriaren arabera bi aldeek funtsezkotzat jotzen dute Zaragoza, Iruña eta Euskal Herrikoren artean abiadura handiko korridorea eraikitzea eta 2004ko txosten teknikoetan oinarritutako ibilbideari eusten diote Castejon, Alesbes, Herriberri, Tafalla, Campanas eta Ezkiro zeharkatzen dituena alegia. 5 kilometroko zati bat gehitu diote aurreko ibilbideari. Ebro ibaia zeharkatu eta Espainiako zatiarekin lotura eginen duen zubi bat, guztira 75 kilometroko trenbidea. Prozedurari dagokionez UPNek eta PSOEk duela 8 urte adostutako berbera proposatu du Madrilek. Nafarroa arduratuko litzateke plataforma eraikitzeko lanez eta sustapen ministerioaren menpe dagoen Adif erakundea berriz gainegiturako elementuak eraikiko lituzke. Beste horren beste gertatuko da finantzaketarekin ere, itun berria sinatuz gero lanen kostua aurreratu beharko baitu Nafarroak, horrek eragin ditzaken finantza gastuak eta interesak ere gain hartuta. Aurreratutako dirua urtebeteren buruan itzultzeko konpromisoa hartu du Adifek, hala ere, Espainiak ez du orain arte konpromiso hori bete eta 55 milioi euro zor dizkio oraindik Nafarroari UPNren agintaldean egindako lanengatik. Kontratua berri sinatuz gero diru hori aurten itzuliko duela dio Madrilek. Lana bukatzeko epea eta prezioak dira de la Serna ministroak aurkeztutako planak duen berritasunik nabarmenena. Horren arabera, 2023 urterako eraikia egon beharko luke Nafar korridore osoak eta Euskal Herrikoarekiko loturak Madrilek 2024ko martxan jarri nahi baitu azpiegitura. 880,30 milioi euroko kostu izanen lukete lanek horietatik 557 milioi aurreratu beharko lituzke Nafarroak datozen urteetan. Madrilen proposamena aztertzeko bilera egin zuten gobernua sostengatzen duten 4 alderdiek Ayerdi lehendakariordearekin. Parlamentuko iturrien arabera urratsi nabarmenik ez zuten egin eta hasieratik agertutako jarrerari eutsi zion talde bakoitzak, geroa baiko ontzat jotzen du plana bat datorrelako itun programatikoarekin. EH Bilduk Alduguk eta Ezkerrak berriz ez dute ituna sinatu nahi aurrekoaren segida dela iritzita. Ehunka altsasuar atera dira kalera auzipetuei babesa adierazteko asmoz izan ere, Soto del Real espetxean zeuden 3 gazteak elkarrengandik bereizi dituzte. Ostegun honetan batzar ireki egingo dute Iruñan auzia jendarteratzeko asmoz.
Ehunka altsasu atera dira kalera igande eguerdian deituta zegoen manifestazio zaratatsuan parte hartzeko. Aipatu manifestazioa joan zen urrian Altsasuko taberna batean bi guardia zibili eta haien bikotekidei eraso egin zietelakoan auzipetutako gazteek bizi duten egoera salatzeko egin da. Alabaina protestak bereziki salatu nahi izan du Madrilgo Soto del Real espetxean preso zeuden 3 gazteak elkarrengandik bereizi izana eta familiei horren berri eman ez izana. Horrenbestez protesta antolatu duen Altsasuko akaske plataformako har baten bidez gaitzetsi duenez, 3 atxilotuak orain 3 gartzela desberdinetan daude. Preso daudenen senideek atzo salatu zutenaren arabera, atxilotuetako 2 Aranjuez eta Navalkarnero presondegietara eraman dituzte, aurretiaz familiei ezertxo ere esan gabe. Bitartean 3. Soto del Realen jarraitzen du aldaketarik gabe baina bakarrik. Datorren ostegunean batzar ireki bat egingo dute Iruñan auzia jendarteratzeko asmoz. Eta hezkuntzan Maria Solana hezkuntza kontseilariak irakasle zerrendan izan diren zalantzak argitu ditu. Bere esanetan, gaur egun lanean ari diren 11 irakasle zerrendatik kanpo geratuko dira, gaitasun pedagogikoa ziurtatzen duten agiria aurkezten ez badute. Hezkuntzan egunotan izan den datu dantza argitu du kontseilariak Maria Solanak. Behin-behineko irakasleen artean, interinoen artean ez dagoela arazorik kontratazioetan jakinarazi du Solanak. Solanak nabarmendu du ekiazki helduen ikasturterako behin-behineko irakasleen zerrendatik egun lanean ari direnen artean 11 liratekela zerrendatik kanpo geratuko liratekeenak. Oraindik ez baituta aurkeztu gaitasun pedagogikoa ziurtatzen duen agiria. Gobernuak duen behin-behineko irakasleen zerrendan 5.800 irakasle daude. Horietatik 2.900 irakasleek ez zuten akreditatuta gaitasun hori, baina eskara egin zutenetik 700 aurkeztu dute dagoeneko agiria. 2000 inguru leudeke agiria aurkeztu gabe, baina horietatik gehienak ez dira sekula hezkuntzan lanean aritu. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak. 7 pertsona atxilotu dituzte Iruñan emakumezkoen salerosketa egotzita. Sexualki esplotatzeko asmoz emakumea salerosten zituen antolakuntza bat desegindu Polizia Nazionalak Nafarroan 7 kide eta Madrilen beste bat atxilotu da. Guztiak espetxeratu egin dituzte fidantzarik gabe. Operazioan 5 biktima askatu eta 8 pertsona atxilotu dituzte. 3 emakume eta 5 gizon. Guztiak nigeriarrak dira. 7 Iruñan hartu dituzte eta beste bat Parlan, Madrilen. Antolakuntzak Nigeriako emakume gazteak biltzen zituen. Baldintza penagarrietan Afrikan barrena bidaia luzea egin eta gero Libiara iritsi eta handik Italiatik barrena Espainiara heltzen ziren. Orduan industrialdeetan prostituitzera behartzen zituzten. Iruñeko Los Agustinos industrialdean adin txikiko bat prostituitzen ikusi zuen poliziak eta orduan ekin zioten ikerketari, biktimari babesa eta laguntza eskaini eta gero operazioa abiatu zuten. 3 emakume nigeriarrek gidatzen zuten antolakuntza, agenteen esanetan urteak zeramatzaten herrikideak esplotatzen. Promes faltsuak eginda biltzen zituzten behar handia zuten biktimak, budu erritualak egiten zizkieten, hil egingo zituztela mehatxazeaz gain. Asteburu beltza izan da errepidean 3 txirrindulari hil dira, horietako bat auto batek harrapatuta eta beste 2 heriotzak naturalak izan dira. Honez gain, 59 urteko motorkidari bat ere hil egin da. Asteburu beltza izan da errepideetan bizikletaren gainean zihoazen 3 pertsona hil dira Nafarroan. Erizede izan da lehena, auto batek harrapatu zuen txirrindularia eta buruan hartutako kolpe baten ondorioz hil egin zen. Beste 2 berezko heriotzak izan ziren, Lodosan eta Urbasan hil ziren 2 txirrindulari. Bertzalde, Foru Zaingoa jakinarazi duenez goizaldeko 4:30 inguruan gertatu zen ezbeharra PA30 errepidean Taxoare parean. Motorra errepidetik irten da eta gidaria tokian bertan hil egin da. Uharteko 59 urteko bizilaguna da hildakoa. Foru Zaingoa ikertzen ari da, beste ibilgailuren batek atzetik jo ostean atera ote den motorra errepidetik izan ere, zabaldu duten informazioaren arabera, istripo izan den tokiaren inguruan auto baten aleroi baten zatiak daude eta motorra kolpe baten aztarnak ditu atzekaldean. Denda naiz programak 8 proiektu berri sustatuko ditu. Udalak eta zeinek ekimen honen 2. edizioari amaiera eman diote.
Onkologia pazienteak modu integralean artatzeko zentroa, diseinu grafikoko eta komunikazioko estudioa, oinarrien klinika integrala, veganoendako elikagaietan espezializatutako denda, moda produktu eta osagarri jasangarria saltzeko denda, musikarekin lotutako instrumentuen eta zerbitzuen denda, produktu ekologiko solte eta likidotuen elikagai denda, eta artisau barkilloak saldu eta dastatzeko denda. Horiek dira Iruñeko udalak eta zeinek denda naiz, Soi Komertzio programaren bidez bultzatu dituzten 8 proiektuak zeinak Iruñan 8 negozio ideia berezi martxan jartzen lagunduko baitu. Kondestableren jauregian, programa honen bigarren edizioaren amaiera ekitaldia eginda. Programan ez da soilik ideia horiek garatzea babestu, zeinbait kasutan errealitate baitida jada. Proiektu horietako 3 martxan dira dagoenekoz eta beste 3 aurtengo 3. hiruilekoen irekitzea aurreikusita dago. Beste 2 proiektu 2018an irekiko dira. Tokiko ekonomia jasangarriko zinegotzi ordezkari Patricia Peralesek, Nafarroako Gobernuko Turismo eta Merkataritzako zuzendari nagusi eta zeineko administrazio kontseiluko kide Maitena Ezkutarik eta Nafarroako Rural Kutxako ekintzaileen ildo arduradun Gonzalo Sotok parte hartu dute amaiera ekitaldean. Nafarroako Rural Kutxak proiektu bakoitzari 1.250 euroko txeke bat emanen dio. Eta galaxiaren lorategia inauguratu dute Iruñeko Yamaguchi parkean. Esnebidearen erreplika da landatutako zuhaixkekin eskalaz egina. Galaxiaren lorategia inauguratu dute Iruñan Yamaguchi parkean planetariotik hurbil dagoen eremuan hain zuzen. Esnebidearen erreplika da azken hilabeteotan landatutako zuhaixkekin eskalaz egina. Zientzia, gizartea, hezkuntza eta erakunde arloko hainbat taldek landatu dituzte zuhaixka horiek. Halaber, denboraren kapsula itxi dute, 25 urte barru irekitzeko asmoz. Nafarroko aldizkari ofizialaren aleaz gain, honako agintari hauen mezuak sartu dituzte. Joseba Siron Iruñeko alkatea, Ana Herrera kultura kontseilaria eta Alberto Guerrero UNESCO Zentro eta Kluben Espainiako Federazioko presidentea. Hirurek lorategiko azken 2 zuhaixkak landatu dituzte, UNESCOren izenean bat eta planetarioen nazioarteko elkartearen izenean bestea. Ondoren jendearen zati ireki dute 2016ko urrian abiatutako proiektua. Europako bakarra da John Lomberg zientzilariak jaguain sortutakoaren erreplika originala. Lombergek Iruñan emandako hitzaldi baten harira burutu zitzaion ideia Mikel Baztan, hiriko lorategien zerbitzuko arduradunari. Orduz gero, 800 zuhaixka landatu dituzte gizarte, zientzia eta hezkuntza arloko hainbat elkarte eta kolektibok. Lorategiak guztira 800 zuhaixka ditu. Horietatik 300 lehen fasean hartu dituzte babesean eta gainerakoak bigarren fasean. Eta albisteekin bukatzeko 2016ko San Ferminen arrakastaren ondoren, aldaketaren San Ferminetan sakonduko dute aurten ere, herri San Ferminetako eragileek. Agerraldia egin dute larunbat goiz honetan herri San Fermina mugimendu osatzen duten eragiletako kideek 2017ko San Ferminetako euren asmoen berri emanez. Zentzu horretan, iragan urtean abiatutako norabidean sakontzea dagokiela adierazi dute. Udalean emandako aldaketari esker, ate ezberdina zabaltzen hasi direla adierazi dute. Ate horietako bat da San Ferminetako mahaian parte hartzeko aukera izatea adibidez. Iaz, Iruñeko erdigunera egin zuten jauzia, eta ez daukate erdigune hori usteko asmorik. Horretan sakonduz, berriro plazaren erdian kokatuko direla iragarri dute. Aurtengo apustua plaza txikien aldeko izango da, jaiaren erdigunan kokatuko diren plaza txikien aldeko apustua. Gune xumeak eraikiko dituzte horietan, eurek aldarrikatzen dituzten baloreak lantzeko aukera emanez herritarrei zehazki 2 plazatan kokatuko dira. Errekoletak eta O plazetan hain zuzen ere. Iladen 6tik 14 bitarteko egitarau antolatu dute, adin eta gustu guztietako herritarrentzat. Ekainak 12 gaur goazen egunak utzizkigun albisten errepasoa egitera titularrekin. Espainiak Nafarroarako proposatutako abiadura handiko trena aurrekoaren segida prozeduran eta bidean dago. Altsasuko 3 presoak banandu dituzte. Maria Solana Hezkuntza Kontseilariak irakasle zerrendan dauden zalantzak argitu ditu. 7 pertsona atxilotu dituzte Iruñan emakumezkoen salerosketa egotzita. 3 txirrindulari hil eta motor gidari bat hil dira errepidean.
Denda naiz programak 8 proiektu berri sustatuko ditu. Galaxiaren lorategia inauguratu dute Iruñeko Yamaguchi parkean. Aldaketaren Sanferminetan sakonduko dute aurten herri Sanferminetako eragileek. Eta bertzerik ez gaurkoz, mi esker zuen arretagatik eta arratsalde ona izan. Bihar arte. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako Gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Ez egin paso organikoaz. Bereizi eta birziklatu gai organikoen hondakinak. Hau ez da zaborra. Biziak baizik. Ongarria eta energia baizik. Gai organikoen hondakinak birziklatuz, energia aurrezten dugu eta ongarri kimikoen erabilera gutxitzen duzu. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.